Lana egin azgoaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturi. Arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko konbidatzeagatik, ez da? Bueno, ba, esan dakoa, azteko, horra gertzen den bezala, egiaztepen bat, azken finean, bueno, hizkuntzatik ez da erresa demografian eragitea, aldiz bai, euskaran bai, ez da, eta gure ikasleak guztiak euskalduntza lehentasuna izan behar du, ez dugu horregun horrela dela, Euskal Herriko hezkuntza eragile guztietan, ezta? Bigarren egiaztapen bat honekin hasi baino lehen, bai. Hezkuntza munduan bizitzen ditugu lehenik aldaketa demografikoak, ezta? Oso, bueno, konturatzen gara, lehenak konturatzen garenak askotan, ba, geu gara, ezta? Eta horiek euskaran duten eragina ere. Eta esan ben dezakegu, ba, bolada honetan horrela dela eta horretan izaten ari da. Hori, bueno, ba, egunerokotasunean bizi dugu eta bizi dugu zoritxarrez oso erabizian, azken finean gure ikastetxeak bizirik irauteko, umeak behar dituzte, eta gero eta ume biziago daudela ikusten ari gara, ezta. Gai demografikoari beste faktore bat gehitu behar zaio, ezta. Euskara tasari gara, eta nik uste hau azpimarratu behar dugula, ezta. Euskasleen euskararen erabilerak eta kalitateak bera egin du modu larrian ikasturtean, hori horra gertzen den bezala ikusi dugu zelan da, kanpo ebaluazioaren emaitzetan, azkenengo bizpahiru urtean berakada nabarmen bat dago, beraz, euskararen egoera beste faktore horrere egon barik, egoera nahiko kezkagarria. Eta, askotan esaten dugu, gero eta ikasle gehiago ereduan matrikulatagoteak ez duelako, inondik ere haien euskara mailaren gutxieneko garapena ziurtatzen. Horretan, egia zan da, askotan pozik agertzen gara hezkuntzako mundukoek D eredua gora egiten ari delako, baina egia dana da, gure ustez horrek ez du inondik inora euskaren mailaren gutxieneko garapen bat ziurtatzen. Zorionez, hezkuntza eragileen artean adostasun handia dago ikasle lortu behar duten euskara mailari dagokionez, ez da? Gutxienez, lehen hezkuntza amaitzerakoan be bat eta bebia debeatze amaitzerakoan. Zer gertatzen da? Bueno, helburu horiek gure ustez A eta B ereduetan ikasten ari diren ikasleentzako ez dira inondik inora lorgarriak eta baita D ereduan ikasten ari diren askorentzat ere ez. Azkenengo froga B1 eta B2koa 2005 urtean egin zen, eta garai hartan D ereduko ikasleen eren bat ez zuen lortzen. Nire ustez, gaur egun D eredua gora egin du, eta suposatzen du orain kopuru askoz ere handiagoa dela. Beraz, gure ustez, ezinbestekoa da, alde batetik hizkuntza ereduak desagertzea, hau da, A, B eta D ereduak desagertzea, eta ikastetxe guztietan euskaldun eleniztuak bermatuko dituen ikasteredu orokorra ezartzea. Hau da, murgiltze eredua ezartzea. Guke ikastoloke argi dugu, benetako murgiltze eredu bat behar dugu, eta ezin dugu irudikatu aldaketa hau jasotzen ez duen ez akordiorik, ez legerik, ez da. Badakigu, bueno, hor beste faktore batzuk agian dinote, murgiltze eredua orokortzea bera bakarrik ez du ekarriko euskalduntze prozesu horretan buelta handi bat, eta hor beste batzuk ere aipatzen ditugu, ez da, administrazioa behar diren baliabideak bermatu behar dio ikastetxe guztioi, gaur egun ez duen egiten bezala. Ebaluazio ikasleen euskara maila zein den jakiteko, lehen aipatu dut gaur egun egiten direla ebaluazioa diagnostikoak, egiten dira lehen hezkuntzako laugarren mailan eta DBH-ko bigarren maila, baina gure ustez ezinbestekoa da, bigarren derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan, olako B1 eta B2 froga egitea. Horrekin zer dago, badakigu gaur egun zein den benetan gure ikasleen maila, alde batetik eta bestetik jakingo genuke horre egiten ditugun, aurrea eramaten diren proiektuak eragina duten emaitza horietan. Gaur egun esan dakoa daukago, baina data arteko froga bat eta guk uste dugu derrigorrezko hezkuntza amaitzerako nolako froga bat B1 eta B2 neurtzeko ezinbestekoa dela. Bestela, jarraituko dugu argazkia pizkat erdizka, ezta. Lehen astu zait, baina ebaluazio diagnostiko horretan azkenengo hiru urtetan oso berakada nabarmena dago,
2019ko datuak oraindik ez ditugu, baina bueno, gure ustez berantza egingo jarraituko dute egiten. Oso garrantzitsua da ikastetxeko hizkuntza proiektuari zentralitate bat emotea, Azken finean ez da bakarrik euskarazko gaietan euskaraz ondo aritzea, baizik eta ikastetxe osoa eki behar du holako proiektu bat jakiteko zenbat ordu emango dira hizkuntza batean eta zein izango da guztien implikazioen da, ezta? Hizkuntza kompetentzia oinarrizko zehar kompetentzia izan behar da, honek zer esan nahi du, euskara ezin da bakarrik izan, euskarazko irakasleen ardura. Irakasle guztien ardura izan behar da, azken finean gai guztiak euskaraz azaldu behar dira. Beraz, oinarrizko zehar kompetentzia bat bezala tratatu behar da, gaur egun ez den egiten bezala. Eta gero, eskola komunitatearen motivazioan eragin, hau da, eskolaz kanpokoetan eta eskolaren inguruan dagozen beste elemento batzuetan, ez da. Beste adierazpen, hezkuntzatik bakarrik erantzun ezin daitezken faktoreak ere badirela. Danok dakigu, azken aldian euskarazko kultur erreferentziak bera egin dutela gero eta mundu konektatuago honetan, eta aurre eta gazten komunikatzeko eta kultura kontsumitzeko ohitura berrien gure produktuak mundu ozeano baten urtan eta bakarri bat dira. Eta horretaz kultur eragilek azken aldian behin baino goietan aipatu dute. Bueno, demografiara itxul gaitezen. Eta hemen, goizaren ez egon eta ez dakite datu hauek manejatu diren ala ez, baina, gu daukagu zen datuak dira, eta, hamen adirazkut. Jaiz eta zaren datuak, aurtengo lehen hiru hilabetetan, 104,3 egindu bera. Horri pini dute, niretzat, pizkat adirazgarria den datu bat, kontutan izateko berakada horret duen garrantzia. Gerra zibileko zifretan gaude. 2017-2018, gitzi gola bera, 2019ko lehenengo hiru hilabetan jaio diren umeen kopuruaren antzeraz. Eta, gerra zibilaren garaian askoz ere biztanle gitziago zeuden, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa eta zari naiz. Nafarroan eta Iparralden badakigu antzeko egoera dagoela, baina dato zehatzak hiru herrialde horietakoak ditugu. Beraz, eta egia zan da, urte bateko berakada izango balitz, 4,3, ez da oso handia. Baina egia dana da, hau urtero errepikatzen ari den datoa, eta gaur egun gerra zibileko zifretan gaude. Ideia bat egiteko, pasan urtean 16.000 eta 16.000 ume jaio ziren, eta beste batu da konparaketan egiteko. 2008an 22.000 ume jaio ziren. Beraz, 6.000-ko berakada dugu. Hau, eraginak dauko euskeran eta bat alorretan, eta ikastetxetan nola ez. Ez da, matrikulazio garaia, gero eta urduritasun gehiago sortzen da, azken urtetan, Bizpairu ikastetxe desagertu dira, gelak desagertu dira, eta aurrera egin ezkero, eragin handia du. Beste dato bat, euskararekin lotzeko, ez da? Jaio diren horretatik, 1/3 ama edo aita atzerritarra dute. Hau da, pasan urteko zifretan, baina aurtengo lehen hiru hilabeteko dato hartzen badu, Araban, eta Araba da, ni uste kasu honetan azpimagarriena, Araban euneko berrogeia izan zen. Bueno, horreri beste datu bat gehitu behar zaio. Bueno, atzerrietar jatorriko ikasleen kopurua gorantz doa etengabe. Hemen esan nahi dudana da, etortzen direnen kopurua gero eta handiagoa dela. Eta hor egin dut, azkenengo urteko dako progresio bat. Horrein dela hiru urte 2,250, hau da, kurtzoan zehar etortzen direna. Kurtzoa hasita gero, etortzen diren kopurua. 2,250, orain dela bi kurtzo 4,250, eta aurrek kurtzoan ia 9,000. Aurten, gero eta gehiago etortzen dira, eta gauza mantendu ezkero, 9,000-tik gora etorriko dira. Konparaketan egiteko, jaiotzen dira, lehen esan duan moduan, pasan aurten jaio diri ziren 2,000-16,000, aurten, beraka hori mantentzen bada, mugituko gara, 15,000 inguru, eta kurtzoan etortzen diren atzerritar jatorri duen ikasleen kopurua agian 10,000-11,000 zifrarretan mugituko da. Hau da, ia-ia parekatzen ari diren zifrak izan daitezke. Eta, barkatu uste dut ez dut dara esan, baina jaiotxetazaren beraka da hau adituek esaten dutena, eta bintzat gu jasotzen ari garena Jaurlaritzatik eta arlo horretako erakundetatik da, beraka da 2026 arte mantenduko dela. Ez dakigu
aurtengo intensitate berdinarekin edo intensitate gutxiagorekin. Ni askotan esaten dut, bueno, eske mantentzen bada intensitate horreaz 2026 zenbat ume jaioko dira hiru herrialde hauetan, 10.000. O sea, diote ez dut uste, pentsa nahi dut ez dela hori gertatuko, 10.000 bakarri jaioko balira 2026an, ba, ez dakit nik, igual 40 ikastetxe desagertuko dira, o sea, egoera ikuspegi horretatik, ba bueno, ba hori. Eta zein da guzti hau euskeran duen eragina? Ba, lehen esan duan, eta kalkul hori eginda, ba, errez. Ikasle taldonen pisuta, osea, atzerritik datorrena, edota euskera edo euskal kulturaren ezagutza oso urria ez dena, edo ez daukaten kopurua, gero tandiagoa dela. Osea, momentu honetan, ba, hartzen baduzu, hemen ama eta aita euskalduna ez denen kopurua, eta atzerritik datozena, ba, iragina izugarria da, ze familia hauek esan dakoa, euskararen eta euskal kulturaren ezagutza oso urria da, edo ez dute. Eta zer, bigarren faktore bat, horietak askok normalean zer egin dute, hizkuntza eta kultura hegemonikoen eredura jotzen dute. Kanpotik datoz, ez dakite hau Euskal Herria edo zer den, eta planteatzen dietenean zein eredura joan, eta bere eredura jotzen dute. Beraz, kopuru horiek, ba, handitzen ari dira. Eta, azpimarratu behar duguna da, bereziki Araban, eskolatze batzordeen jarrera, ba, hori bultzatzea izan dela. Eskolatze batzordea da, atzerritik datozenean ikasle hauek, beraiek ez dute erabakitzen, ze ikastetxera doa, eskolatze batzordea erabakitzen du, ikastetxenetara, honetara bidaltzea, eta esate baterako pasan urteko datuak hartun da, Araban, eskolatze batzordeak, 160 bialdu zituen, A eta B eredura. Beraz, bueno, eta guzti hori, bueno, badakigu presentzia ez dela orekatua ikastetzen artean, ez zaren artean, segregazio arriskoa ere ekartzen dute. Osea, guzti horreri, gehitu behar dioguna da, hori, segregazio arriskuri hori dagoela. Eta gure ustez, faktore hauek, arriskutsuak dira euskalduntze prozesorako neurririk hartu ezean urteetan, eta neurririk hartu ezean urteetan atzera egin genezake, ez da? Alde batetik, ikasleen euskararen ezagutza eta kalitatearen jaitsiera. Lehen aipatutan lehenengo faktorea, pizkate ebaluazio diagnostikoan ikusten duguna. Jaiotza tasaren berakada, orain aipatu duguna. Euskara eta euskal kulturaren ezagutza urria edo baterez duen ikasleen pisua geratan diagoa, eta segregazio arriskua, guk kurtzazien esan genuen, ekaitz perfektuaren aurrean gaudela esan genezake, eta esaten ari garena. Ez genukenai apokalitikoak izan, baina gertaiteke denbora gutxean 50 urte atzera egitea euskalduntze prozesuan, eskuntzan bakarrik esaten ari naiz. Bueno, ja eskorra izan eta gero, era berean ere, nik uste dut, arrisku hauek aukera erronka gisa ere har genitzake, eta gure ustez herri gisa jokatu behar dugu, agian lor daiteke horri guztiari buelta motea. Garai baten lortu genuen buelta motea, oraingoan zergatik ez, ezta? Eta gai hau gure ustez herri apostu bat da, ezta? Hemen ustetu guztiok Euskal Herri euskalduna nahi dugu, euskaraz bizi, ikasi, jolas, lan egin, holako herri bat irudikatzen dugula. Eta etortzen direnak, bueno, argi eta garbi, gure herrian txertu nahi ditugu, eta gure ustez inklusio hori euskaratik eta euskal kulturatik etorri behar da, ez da. Era berean ere, guretzat euskara hizkuntza orokorrean integratzeko, gizarteratzeko tresnak dira, ez da, eta esan genezake ere, diferentzia soziokulturalak gainditzeko balio dute eta gizarte kohesio eta ikasleen aukera berdintasuna lortzeko bidea emoten dutela, ezta? Eta, bueno, pentsatzen dugu, hori ere bultzatu behar dugula, ezta? Bueno, eta baikortasun horren barruan, galdera izango litzateke nola erakarri atzerritik iritsitako ikasleak euskarara, euskal kulturara eta azken baitan Euskal Herrira, ezta? Bueno, oraingoan ere, egiaztapen garrantzitsu bat azteko. Ikasle guztiek, bertoka eta etorritakoak, aipatutako, lehen aipatu dudan euskarazko gaitasun maila, lortu behar dute. B1, B2, lehen aipatu dudanak, ez da? Eta hori egin behar da, abia puntua,
bizilokoa esain bat edo bestea izan da, ez da? Konponbidea ez da baldintza soziolinguistikoa makurrago duen eremuetan gaitasunak jaistea, inondik ere. Zerre, gure uste zer egin behar da, ba, gutxiago duenari gehiago, bon, ez dut esaldi horretan barne biltzen da guztia. Eta baliabidea berezituak jartzea. Lehen esan dudana da, segregazioa arriskua dagoela, eta atzerritik datozen, datozen jendea ez dagoela banatuta hitza ez dela oso egokia, baina, bueno, ba, era oso homogeneoan. Orduan, argi eta garbi, gure ustez, bueno, zelan da, hor aipatzen duena. Ba, emon behar zaie laguntza edo baliabide berezituak lortzeko ikasle guztiak lehen aipatutako gaitasunak, ez da? Atzerriko ikasleek euskararekin erlazionatutako behar izan jakin batzuk dituzte. Orain sartuko naiz pizka eta azaltzera ikasle hauek etortzen direnean, ba, euskara zertarako behar dute. Ba, alde batetik ikaskuntza prozesua jarraitu alizateko, bereziki deredura badoaz, ba, ezinbestean behar dute euskara, ba, ikaskuntza prozesu jarraitzeko. Eta bestetik ere, bere ikaskideekin komunikatzeko, ez da? Beraz, bueno, ba, gaitasun linguistiko bikoitza garatu behar dute ikasle hauek, alde batetik komunikaziorako gaitasunak, eta bestea gaitasun akademikoak, ez da? Gure ustez, bueno, hau lortzeko, atzerriko ikasleek etortzen direnean, euskara klase berezituak izan behar dituzte. Behar besteko gaitasuna lortu arte. Hau da, guzti hau agian eskolatzen normalizatu bat berandua astea ekar dezake. Zer esan nahi dugu horrekin, gure planteamentutan, agian lehenengo eta behin egin behar dutena da euskara ondo ikasi, eta gero jasi eskolarizazio normalizatu bat. Errefuertzo hauek edo euskaraz klase berizituak eskola orduetan egin beharko da. Gaur egun askotan egiten duguna da, eskola garaitik kanpo egitea, zelan da, klase berezitu hauek. Zei orduak hori eta gero, da behar hori. Guretzat hori ez da, hori ez da oso efektiboa, azken finean, ba, umeak zei ordu egon eta gero eskolan beste hiru ordu egin behar badut, eta agian horren ondorioz ezin dute eskirola, ez beste zenbait gauzak egin, orduan horregatik planteamentu egiten ari garena da eskalduntzeko prozesu horretan eskola orduetan egin beharko dela. Eta behar dute banakako hizkuntza arreta, hizkuntza refortzuak eta planak, azken finean lehen esan bezala. Ikasle guztiak lortu behar dute gaitasun maila minimo bat, eta ezinbestea da guretzat, euskara nahi badugu bultzatu, eta arazo demografikoa hori aurre egiteko, ba guztiok lortzea hori, eta egia dena da, etorri berriak, zailtasun gehiago dituzte, bertokoak direna baino, eta horretarako, ba, guk egiten ari garen planteamentu berri honetan, ba, egin beharreko kontuak, gure ustez, hau dira, horren inguruan, proiektu bat lantzen ari gara, zenbait ikastola pilotoetan aurrera eramateko, eta pentsatzen dugu, holako gauzak Katalunian ere garai baten, bueno, eta gaur egun uste dut ere egin dira, eta gure ustez, ba ezinbestekoa da, ezta? Bestela, askotan bereziki DBH-en etor berriei botatzea gelan, euskara eta askotan gaztelera jakin bari, ba, ez du ezertagero balio, ez dutelako ezer ulertzen, ezta? Bestetik, aniztasun kultural eta linguistiko landu behar da atzerritik etorritako eta bertoko ikasleekin, ez da? Baino era berean ere, azpimarratu nahi duguna da, kontuz, ez da, gure identitate kultural eta linguistikoa oraindik ere, bueno, ziurtatu barik dago, eta gure euskal kulturaren transmisioa ere, bueno, dakigun bezala, eta orduan oso garrantzitsua da, bi ikuspegi hauek uztartzea, ez da? Ezin duguna da, alde batetik ahaztu, ba, hauen kultura, baina bestetik ere, ezin duguna ahaztu da, gure oraindik ere, ziurtatu barik dagoela, ez da? Eta gure ustez oso garrantzitsua da, etorri berri hauei konfidantza ere emotea, ez da? Beraien familien hizkuntza eta kulturaz, balore sistemaz, alden landua dela, eta konfidantza gure ikastora iristen diren
txerrita jatorri duten irakaslea, belarriri hitz kosoak zuzurlatu behar diegu. Hasieran agian beraien hezkuntzan eta gero euskara eragozpen bat bezala ez dezaten ditu eta gero gure hizkuntzan, ezta? Beraz hori garrantzitsua da. Bestetik bai beste elementu bat markatu, bai, konfidentza. Askotan esaten dugu integrazioaren, bueno, azpimarratzen dugu integrazioaren balioa, ezta? Eta hor ere sortzen da beste galdera, ezta? Integrazioa benetako eta osoa izan daiteke euskal kulturarekiko gertutasuna bultzatu gabe. Bueno, nire ustez behintzat pertsonen ongizatea eta jatorriak egiten duen integrazio bat planteatu behar dugu. Eta pertsona migratzaileak integrazio subjektu pasiboak direla ideia aldatu behar dugu eta ikusten hasi agente aktibo bezala. Bere integrazio estrategiak bueno, erabakitzeko almenarekin, ez da. Baina aldi berean barrio ere errepikatuko naiz, gure identitate kultural eta linguistikoa arrisku bizian daudela ezin ahaztu. Eta mondako datuen arabera, biztan da hori ere hor dagoela mai gainean, ezta? Beraz, bueno, bi planteamendu hauek uztartzeko, nire ustez inklusiorako lehentasun esparruak definitu behar dira, ezta? Eta, bueno, ikastolak argi dugu, ikasle etorri berriak gurean gizarteratuko badira, euskaratik, euskal kultura eta euskal nortasunetik gizarteratuko direla. Hau da, euskal kulturarekiko gertutasuna bultzatzea lehentasunezkoa dela, ezta? Amaitzeko, bueno, azpimarratzea argi gorreak piztu ditugula, etengabe pizten ari garela, eta uste dugu alor honetan indarrak biderkatu behar direla. Guk egiten ari gara, erabilera, kalitatea, baino baita, nik uste dugu azpimarratuko nuka, euskararekiko atxikimendua indartzeko ere, bai. Atxikimendua, nire ustez, euskara jakitea dakarren onuren inguruan motivazioa aktibatu behar da esparru guztietan. Hau da, hezkuntzan euskarari lehentasuna emotearen abaintailak eta aldeonak azpimarratu behar ditugu. Ideia hau garai batean kontseiluan adostu genuen planteamendu baten, hezkuntza eragile guztiok proposamen batean jasota dago. Eta gu nire ustez azken aldia diskurtsoa nahiko motelduta dago. Eta gure beraktibatu behar da, bestela, daukagun hor lehen aipatutako ekaitzet perfektori etorriko zaigu. Eta bereziki, bueno, ikasleen arteko harremana euskeraz izatea lortu behar du. Atxikimenduaren planteamendori aipatzen dugunean, guretzat hau klabea da, ezta? Baina hori lortu behar dugu, beraiek auto hori egiterakoan emozioen bidez euskararekin eta euskal kulturarekin eta euskal zaletasunarekin atxekimendua garatu dezaten. Eta ikus dezaten euskararen bere garapen pertsonarako oinarrizko elemento bat izan daitezkela. Bueno, hauek dira ikasleen euskarariko atxekimendua indartzeko gu martzan dugun pulumpa proiektuaren helburuak eta egia esan dalen aipatu da moduan. Alde batetik, badaukagu kezka erabileran eta kalitatean, ebaluazio emaitzak kontutan izan da, baina beste batetik atxekimendua. Eta pentsaten dugu, lehen izan duan bezala, diskurtso hau nahiko motelduta dagoela eta horreri buelta bat emon behar diogu. Bueno, baina hau ezin dugu ikastolok bakarrik bederatu. Ez da hezkuntza eragile guztiek bakarrik eta horregatik bai gainean ipini dugu eragile desbirdinen arteko elkarlana. Horregatik proposatzen dugu alde batetik hizkuntza ereduak gainditu eta murgultze sistema ezartzea. Horretzatzen proposatzen dugu atzerritar jatoliko ikasleen eskolatze orekatua eta harrera plan integralak, herri eta eskualde mailakoak. Eta gure ustez ordua da hizkuntza eta eskulturak eta euskalgintza bat egin eta herri gisa erantzuteko erronka handi honi. Bueno, badakit demografiataz askoz dudala egin, baina euskara eta demografia izan da, uste dut eskuntzaren markatu ikuspegitik euskararen inguruan diskurtsoa zabaldu behar genuela eta bai, nik uste eta azpimarratuko nuela demografia baino jaiotze tasaren berakada markatu behar dugula benetan datorrena oso larria dela
Eta euskaratik haratago, ba urrengo urteetan esandakoa eragina izango du hainbala horretan. Eta askotan gumei gainean ipintzen ari garen hau da ratioen jaitsiera, uste dugu, bueno, nolako berak dago, ezinbestekoa da ratioen jaitsiera bat egotea. Horrek ere, lehen aipatuta dako arreta berezia, euskararekiko arreta berezia ere, horretako bueno, ratioen jaitsiera lagundu dezakela. Baina bai, nigu azpimarratuko nuke, ba, oso egoera, matrikulazio kanpainak izango dira oso gogorrak, leku askotan, eta esan dakoa, aurreko kurtzoan, bi nidaki dela, agian gehiago izan dira, baina bi ikastetxe desagertu ziren, aurreko urte bi, gelak sare guztietan desagertu dira, eta hor badaukagu arazo bat, eta askotan horrek ere eguneroko giroan eragina dute, eta ez positiba. Eskerrik asko. Nabarmen ikusi dut, eta baita ere euskal militantziaren gabezia, eta ez gehiago, nik ere identifikatzen ditut erdal militante gero eta gehiago. Nik eta euskera jakin, erdera zari didena barabarra, eta hori nik dut, de Felix esan du, izkuntzak dira eta bakarik komunikazio gauza bat, baizik eta bihotzarekin lotutako gauza bat, eta ni hor, zergulako aldaketa nabaretu dut, eta nabaretzen dugu unibertsitateetan, nahiz eta euskal ikasle gehiago nokon, onben, aspaldiko ekin konbratuta, euren atxekimendua oso bera, onben. Batzutan zaitu egoera, ikusten, zuen ondik zatoz, bak egu erdialde euskal meretik, gazto eta batzuetatik, eta beste likoetatik, atxekimendu handiagoa da duziakot, baina, fenomeno hori ikaragatea da. Bai, ez da txan ari zara esan dakoa, ni uste hori nabarmena dela, ikusten ari gara, nahiko orokortua dago, eta ni goharatzen dut orain dela gitzi, unibertsitate irakasle bati entzun niola beratu nintzen zur eta lur. Atxikimendotaz ari naiz, eta lehen izan duana, moteltzen ari dela diskurtz hori. Gero eta ikasle gehiago, galdetzen diozunean, nungoak diren, ez dut esaten ez euskaldunak, ez espainolak, esaten dute erkidegokoak. Eta hori, bueno, ez dago ratzen orain ze fakultatekoa zan, baina esan zian, berak galdetxerakoan nungoa zarete, batzuk erkidegokoak. Zain jote, ja euskal kontzientzia hori galdu da, baina horrako puntura arte, oza, esatea erren, oza, ni erkidegokoa naiz. Erkidegokoa ez dago ratzen bai, erkidegoko hitza uste dut erabiltzen zutela. Orduan bai, ni bat nator eta guretzat horregatik ezetan ari gara. Bertokoen... Normalean oraindik gehienak unibertsitate heltzen ari direnak bertokoak dira. Oraindik ere guk herri garen komentatzen jaiotzetasaren beraka da hori eta ez da, bueno, gure azkenengo kurtzotan ez da oso nabarmena. Eta hori emoten ari da eta, bueno, nik uste dute argigorriak piztu behar direla. Argigorriak piztu behar direla derrigorrezko hezkuntzan, baina unibertsitatean argigorriak piztu behar dira, ba hori, fenomen hori, nahiko nabarro nadalako. Nire alaba, estatu batuetan, emozan urte bat, eta Amerikako historia oso ondo ikarri zuen, eta hemen, Espainiako historia oso ondo ikarri zuen, historia zalea da, Euskal Herriko gauzata zitxeiten dut anean, eta horrek gauzan urte bat estatu batuetan, baina, nabaritzen dut, Euskal Historia iguruz, Nafarroko Euskal Herriko Euskal Herriko Euskal Herriko Nik uste dut herri baten kidea izatearen pertenentzia sentimendu hori ez da gola inon. Nola, ezin da politizatu irakaskuntza beraz euskal herririk ez dago, euskal naziorik ez dago, lan ahiteko dobizitzeko espainolez oso ondo bizigera, orduan, ze motivazio, ze arraioa? Orduan, azkenean, faltara funtsesko eta hori guztia lotzen duen edo ardatz gisa erabiltzen den
elementua. Eta utxik gabe, pues, da andami hori gabeko ez dakit oial bat erortzen da. Nik uste dut hori edarek zote gertatzen. Eta gero beste aldetik, euskara mailari dagokionez, ba nik hilo badaukat, eta zazpi urte ditu, eta uste dut datorren urtean hasiko dela ja gaztelerarekin. Bai, gatxe iru. Hain gizki dute maldi bada euskara, zergatik ez da usatzen euskararen irakaspena eta hasten da gaztelera hamaika urtekin aspaldian hasten zen bezala. Badira erremedioa. Gero, euskal kultura, bueno, hori ja berak aipatu du, eta nik uste dut, gero, zuk ere aipatu duzu, murgiltzere dua jartzea oro, modu orokorrean hori ulertu dut, bez? Horrekin defensa egiten duzu. Eta, desde luego, nik uste dut, gero aipatu duzun hori, etorri berrien horien kultura irakastea eta are gehiago inkluso beraien hizkuntza eta hori, esote gara oso... Irakastea, barkatu, ezagutzea, ez dut esan irakastea, ezagutzea. Esote gara oso urruti, hori inun ez da gertatzen. Hori inun ez da gertatzen, beste gauza bada berai kulturari buruz. Hori, ez duzu nongo azea, eta zu, Marroko zerko bat, nola esaten da ogia, Marroekera, edo, pues horrela esaten da, bueno, pizkat atxegin nendu edo atxegin nahi izatearen, baina, tip pasa, nahiko eta soberan daukagu gurearekin eta ezin dugu aurrera eraman. Gauza gehiago sartzeko, ez dut ikusten, bueno, ez dut. Ni, barkatu ez, zehazteko, nik esan dudana da, zuk aipatu duzuna. Ezagutzea, pizkat, familiekin olako harreman bat, ezagutzeko beraien kultura, eta zen behar gauza, hori gaur egun oso garrantzitsua da, bestela eskolako orduetan, bueno, bestela txartu lertuak ere ekiditzeko, eta musulman gehiago etortzen dira, eta olako gozak ezagutu behar dira, bestela auki dezakezu, bueno, ni hortaz ari naiz. Eta esate baterako, kultur konkretu baten kopurua oso handia bada, bagian egin daitezke gauza berezia. Baina nik esan dudana da, niretzat garrantzia duela, pizkat ulertzea, bizkate jende honen egoera, etortzen dira ona, nahi dutelako etorri baizik eta de, bueno, ba, beraien egoera personal, ekonomikoa da dengatik, etortzen da jende hau, eta nire ustut, bueno, ba, esan duana, agian belarrira susurlatu behar dioku ba, beraien hizkuntzatan hitzak, ba, pizka beraiek ere lehenengo fase horretan, eta nik azpamierdoen lehenengo fase horretan konfidantza bat hartzeko, eta ez ikusteko euskara eragozpen bat bezala, eta gero gitzinaka, ba, euskarari bidea emoen, ezta? Gaur egun bestela, bueno, zuk esan duzu bezala, ba, gaur egun badaude ikastetxeak dutenak 7, 8, 10 herrialde ezberdinetako jendeak horren aurrera ezin duzuna da kultura guztien baino bai nik uste dut konfidantza bat eman behar zaio, ulertu behar zaio beraien egoera, beraiei entzun eta nahi badugu integrazio edo inklusio bat egokia egin, nik uste dut hori landu behar dela, baina lehen esan dudan bezala. Ahaztu barik, gure euskera, osea euskera, euskal kulturaren transmisio eta guzti hori, oraindik ere ziurtatu barik dagoela. Orduan hor daukagun erronka nagusia da, nola austartu gauza biak. Ze ere nahi dugu jende hau, erakarri gurera, erakarri era gozo batean. Ze esan dakoa, zifrak ikusten baditu, hemendik itxira, urtero igual izango dira gehiago etortzen direna kanpotik, berton jaiotzen direna baino. Eta nahi badugu guztiak euskaldun du, pues ezinbestean jende honekin estrategi jakin batzuk aurrera eraman beharko ditugu eta guk pentsatzen dugu egokiena dela, ba pizkat harrera gozo hori egitea. Gero, joango gara ikusten zer emaitzak emoten du ez, egia dana da kopuruak biderkatzen ari dira izugarri. Esan dakoa, oso txikia izan da pasan urtera arte, baina kurtso baten bakarrik guk genuen datu orokorra bikoiztu dugu. Oran, gero eta gehiago, publikan orain, suposo, Lourdes komentatuko, osea, publikan askoz gehiago. Baina ezke kopurua orokorra oso handia da. Orduan, hor, herri askotan, ikastetxe askotan, argazkia aldatu da izugarri. Eta nahi badugu guztiak euskaldun du, eta euskal giro bat sortu, hauek konplizeak izan behar dira. Ze bestela, esan dakoa, gehiengo, leku batzuetan ja gehiengoa dira. Orduan... Gero gaztelera izutzen naiz. Horregatik esan dizut, sortzi urtetik hamaika urtera pasatzea, izan ere, nire biloba, etxean euskera zeiten dute, gurekin euskera zeiten dute, ikastolara juten dira, bakarrik euskera ikasten dute, Larramendi ikastolan ondoinen, baino, gaztelera ikasi du. Baina, blogak,
dauko interneta, dauko... Hori... Gire bakitaka hablatu. Bueno, ba, laizte erukiko dut, egoera larri... Txarragoa izango da. Gaztelera ikasi, ikasi dut. Bai, bai. Zendatik ez hasi, osortzi urtekin gaztelera. Zendatik ez hasi, amaika urtekin. Bai, bai, bai. Euskera finkatuago egon arte. Hori, hori bada, baina... Dinote barkatu, eh? Aziz, behatzi, hasi amaika urtekin, lehen aipatu dudan bezala nik uste dut gure gazteak eta gure nerabeak kultura konsumitzeko ohitura berriek horrik iaia geldi ezinak dira. Guk hemen daukaguzenak urtanta bat dira, osea, hasita komikian, hasita musikan, hasita inbatu uste. Oso nabaria da, adin tarte batean baditugula, baditugula, adinot paiasoa baditugu mailakoak, umeen ipuinak eta guzti horretan, badago produkzio kultural bat, ba, bueno, urte horietan bintzat, bueno, errezagoa dela. Baina hiltzen direan amabi, amaika urtera, azten direnean blogekin, azten direne jokoekin, azten direna hainbat gauzekin, umeak ja telebista ez dute ikusten. Da, oze, amabi, amaika urtekoa, ba, bere bere horrekin, eta kultura kontsumitzeko era, korretan ere, ba, konturatu behar gara aldaketa izugarri bat egon dela, eta aldaketa hori izan dela gaztelelaren mesederako. Ni adinez berdinako zemeak ditu, nagusiago eta zei, eta txikinena malau, eta oso nabarmena da, osea, 26 gaur egun 26 urte dituzten umeek bere, bueno, bere nerabetasun garai hoietan ez zituzten ni hainbeste eta askoz ere errezago landu zuten euskararen atxikimendua, baina orain 13-14 urtekoak, bueno, ba etxean beti zabiz beraien atzetik euskara gora, euskara bera, baina claro, hor etxai oso potenteak ditugu eta horregatik, ba horretan asmatu behar da, eta eskolan ez badugu lortzen oinarrizkoa den elemento bat ziurtatzea, hau da, beraien euskara kalitatea eta beraien euskara ezagutza, ose, eskotan esaten dugu erabilera garrantzitsua da, baina bai, inoztet erabilera garrantzitsua da, baina erabilera bultzatzeko kalitatea ona izan behar da. Zuk ez baduzu euskara kalitate hon bat, normalean lagun artean zaudenean jotzen duzu gaztelerara. Orduan, nik uste elemento guztiak klabeak, alde batetik, kalitatea, bestetik atxikimendua. Atxikimendua klabea da, ni askotan esatzen duana. Azkenean, barneatzen baduz euskalduna zarela eta euskal kurrikulunaren bitartez lortzen baduz euskalduntasun hori barneratzea, agian zure bizitzan tarte hori 14, 15, 18 urtera, agian jotzen duzu gaztelera, modak direla, baina bestea, barneatu eta badaukazu, normalean euskarara bultatuko zara. Beraz, euskararen irakaskuntza, euskara irakasteak garrantzia du hiztunak lortzeko, baina lortu behar duguna da euskaldunak, eta horretarako behar da euskara eta euskal kurrikuluan. Lehen aipatu duena, gure historiataz jakitea, gure euskararen kulturaren inguruan barneratze hori. Bestela, oso... Eta bat nator, estrategia hori gure noizbait buelta mon diogu, noiz hasi gaztelerarekin, nizut hori ere filologia edo arlo horretan direna dituak nien naiz, aztertu behar dute, baina egia dana da gaztelerarena, inkluso ez badu jozuen moten gaztelera lehen eskuntza osoan eta derrigozko bizkuntza osoan, helduko dira 14-15 urtera eta gaztelera jakingo dute nahi kondo. Barkatu, eh? Bai. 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 Eta behin bai ez da, bat, hartzen dut eta begoñazpi ez dira gure taldekoak, beraz ez da, hortaz ezin dut erantzun. Baina bai, ikastolen elkartea,
badakizue, elkarrekin batera daukagula materialgintzako olako, bueno, editorial bat, ikaselkar deitzen dena, ikaselkar horretan gure materialgintzan jasotzen da euskal kurrikulunatik jorratu diziren gaiak eta gu, aipatzen dizun guztiak gure materialgintzan daude bai ala bai. Ordan gure ikasleek eta gure ikastoletan horregatik esaten dut Txarabeta bai Doñaspitaz ezin dute zer esan, ez direlako gure taldekoak, baina gureetan hori lantzen dela ziurtatzen dizut eta ikaselkarreko materiala egia izan da ere publika zenbait ikastetxetan erabiltzen da, kristau eskola gitxi batzuetan ere eta horretan nik uste dut aipatu duzu 55 baino bakizu nire zer gehiago kezkatzen nahu gehiago. Hemen sortzen den materiala bakarrik euskaraz, osea hemen sortzen dena barkatu, ez bakarrik gaude ikaselkaretarei. Beste guztiak direz, estatu mailako editorialak eta zer egiten dute? Ba, kanpoan sortzen diren materialak itzuli eta horretan ba ikusiko duzu erkidegoa eta bai gauza. Orduan, gu gure materialerekin eta erein ere egiten dugu beste gauza. Gu gontxe honetan daukagu gitxi gora 1,38%-aren merkatuaren 1,28%, eta erein 1,3%-a edo 4%-a. Osea, osotara 1,32%-a sortzen da hemen eta beste guztia sortzen da eta itzultzen da, Ordan, claro, hor ere badago elemento bat eta egia izan da guna Nafarroan incluso, dinot hori adierazteko UPN zegoenean gobernuan liburuak debekatu ziren, zelako Euskal Herria osoa, agertako astronauta bat ikurrinarekin, txantza moduan esaten dut, baina bai argazki hori oso ezaguratsua bihurtu zala eta kezka izugarria dugu horrekin eta gure materialetan, bai, ya está, barkatu. Bai, bai. Kuidatu dezakegu dinamika horretan, euskal natiboek, bueno, erdal munduko jendearekin duten interaktuazio horretan, beraien euskal tasuna ere galdu dezaketela, eta azkenan atera enfokatuz, erdaldunak euskaratzen, lortu daitekena da, euskaldunak direnak jatorriz erdaratzea, eta, bueno, hor, nire ustez jarri behar da horreta, zeren nik egia esan partikularki nahiago dut gutxienez, euskaldun jatorrikoak direnak euskaldun izaten jarraitzea eta horrek esan nahi du ezin dela euskera nortasun eta herritartasun batetik at konpartimentu estanko batean sartu baizik eta izan behar da identitate baten parte eta nire ustez ikasle berri euskaldun hauek transmititu behar zaie maitasun bat pertenentzia sentimentu bat eta baita ere arrotasun bat direnekiko, zeren beraiek arro balin badaude, beraien hortasunaz asko errazago permeatuko duten hortasun hori Ni orokorrean bat nator, dinote, zentratu nahi, ze azkenengo aldian, fenomeno hau, sekulako eragin ezaten dugu ikastetxetan, horregatik zentratu nahi, ze gauza kakotzen artean berria da tamainoan, beti danik egon dira, baina tamainoan gaur egun gertatzen ari dena izugarria. Eta bat nator zurekin, eta horregatik guk Pulumpa programa, atxikimendua bultzatzeko lantzen ari garena, zentratzen ari, osea, dino, toski oso nabarmena da ikusten ari garena, eta ikusten ari garena da atxikimendu hori bertan bera dihoaztela, eta guztu bultzada berezi bat emon behar zaiola. Kuño, atxerritar. Ez, atxerritar. Ni Euskal Herrikoa naiz, beraz nire eta atxerritarrak diraz Euskal Herrikoak ez direna. Dino, eta argita garbi, A ber, bai, esto, azailtasun bardina du, Murziatik datorren famili bat, Argentinatik datorrena, baino, ikuse, bereziki hizkuntzaren ikuspegitik. Ez, bai. Bai, eta egia dana barkatu, eskolatze batzordeak banatzen dituztenean kanpotik datozenak, banatzen dira, ez bakarrik Argentinatik datozena, baizik eta Murziatik kurtsoan zehar etortzen direnak, hortik ere pasatzen dira. Gogoratu, anekdotatik bat, Angeles Itotaren garaian, hau aipatu zuenean eta esan zuenean, zuke aipatzen, osea, erabili zuen, Espainiatik zentozenak atzerritar bezala, foio politiko izugarria ez dakik gogoratzen duzuen, hain dela 16-17 urte, foio politiko izugarria montatu zuen, baina guretzat, behintzat, argi dago. Y
entonces, aunque no sé el lugar, ¿no?, para responder a la pregunta, yo creo que esta situación lo que coloca es no solamente a los que eran, sino a las Ikastolas, ¿no?, y al sector educativo ante una pregunta que no se termina de responder. Y es para qué la educación hoy en día. Y esto ya no nos va a permitir mirar para otro lado. ¿Para qué la educación hoy en día? Hay una pregunta que yo le doy la respuesta. Los críos, las crías en nuestras Ikastolas, en nuestros centros, docentes, ¿disfrutan? El mío sí. El mío sí, va muy contento. No, no, perdona, te doy datos. Sí. La respuesta es no. Y tenéis que ser conscientes de eso. No hace ni una semana, un andereño de la Ikastola de Usurbil, con su hijo, me estaba reconociendo que no podía dormir a la noche. De estrés. Porque tenía al día siguiente un examen. ¿Cómo podemos someter a una criatura de 9 años, desde el euskera, a una situación de estrés? ¿Por qué y para qué? Yo no sé cuál de las preguntas responderte. Yo creo que en general, yo creo, mi vivencia general, y es múltiple y variada, yo creo que en general van contentos. Con la primera parte estoy de acuerdo. O sea, nosotros, ya aquí he dicho, perdona, estamos... Perdón. Mira, ni en las formas. Se ha peleado la Ikastola de Usurbil para retirar las mochilas a los críos. Los críos y las crías llevan mochilas de más de 10 kilos todos los días a casa. Solamente por las formas juntas lo que está pasando. Es un lugar de maltrato. De maltrato. No puede ser que una criatura de 10 años esté en una situación de estrés. Que no pueda dormir a la noche. No creo, perdona, no, lo de las mochilas no creo que sea el tema de hoy, no sé qué digo. No. Digo, no sé, perdona, O sea, yo lo que te quiero responder es que con la primera parte estoy de acuerdo que la situación actual es y yo por eso he dicho, no sé si se ha traducido bien, pero estamos en una situación de alarma desde nuestro punto de vista, desde la perspectiva del euskera, de la cultura vasca y de su transmisión, estamos en una situación de alarma. Yo en eso estoy completamente de acuerdo. Luego te quiero decir, hay otros elementos de debate en lo que supone la función de la escuela hoy en día, con los cuales nos daría para. No, pero no creo que tengan que ver ni con el euskera ni con la demografía. Digo, que eso. No, pero a ver, quiero decir que sobre lo que las mochilas o el trabajo de casa, otras muchas cosas, pues seguro que Lourdes y yo podríamos tener otra jornada para explicar y meternos en ello, pero como no toca, creo que no toca, perdona, Yo solo te digo que sí es verdad que lo que veo es que hay una alarma roja en lo que corresponde, y en eso, en la primera parte de tu intervención, estoy de acuerdo, hay una alarma roja, y nosotros llevamos tiempo diciéndolo, que sobre todo lo que hay apuntado en un momento dado, o desde la administración también hay una cierta conciencia de que esto tenemos que afrontarlo entre todos, o nos vamos, nosotros hemos dicho, así a lo burro, nos vamos 30 años atrás en el proceso de escolarización de nuestros alumnos, y nosotros tenemos miedo en que eso sea una realidad. Y volver 30 años atrás, yo creo que es muy dramático. Y en eso estoy completamente de acuerdo. Lo otro da para...